bai, eta Busturialdeko biztanleek larrialditako zerbitzua abian ipiniko dugulako Gernika Lumoko ospitalean. Gaur hasita, 24 ordutako zerbitzua egongo da larrialdiak atenditzeko, horretarako osasun plan talde bat eta ekipamendu berria izango direlarik. Kaixo denoi, asteko albiste garrantzitsuenen errepasoarekin hasiko gara. Gernika Lumoko osasun zentro barriaren larrialdi zerbitzuak inauguratu dituzte eta horiek gabezia askorekin zabaldu dituztela salatu dute sindikatuek. Zerbitzuak hainbat hutsune dituela salatu dute eta osasun publikoaren kontrako beste eraso bat dela esan dute. Besteak beste, gaueko txandan laborategiko teknikorik ez da garbitzailerik ez direla izango kritikatu dute. Eta zerbitzu berri horretan Osakidetzak traumatologia, pediatria eta kirurgia espezialistak jartzeko asmorik ez duela esan dute sindikatuek. Astelenean inauguratu zituzten Gernikaldea osasun zentroko larrialdi zerbitzuak. Hala ere, gabezi gehiegi dituztela salatu dute ELA, LAB, UGT, Comisiones Obreras, ESK eta Satze sindikatuek. Larrialdi zerbitzuen inaugurazioa sortaz, Osakidetzak ospitale baten ameskeria sortu duela kritikatu dute. Horretarako gainera, 34 milioi euro zautu dituztela gogoratu dute sindikatuek. Horien iritziz, osasun publikoaren kontrako beste eraso bat da Gernikaldea zentroa. Hala, larrialdi zerbitzuen inaugurazioa eurentzat ez da arra egoteko modukoa. Langileriaren kontratazioan esaterako hutsuneak izan direla deritzote aipatutako sindikatuek, eta gaueko txandan garbiketako langilerik eta laborategiko teknikorik ez delagoela salatu dute. Zehaztu dutenez, Osakidetzako instrukzioan eta dekretuen kontra doa hori. Gainera, traumatologia, pediatria, kirurgia, espezialistak jartzeko asmorik ez dutela argitu dute sindikatuek. Ez da larrialditako kirofanorik ere. Europarlamentaria izateagatik epaitzea zentzugabekeria dela deklaratu du Carmelo Landak Espainiako Auzitegi Nazionalean eta etaren agindupean aritu zenik ukatu egin du. 35.02 sumarioan epaitzen ari dira eatarra beste 33 lagunekin batera. Martitzenean deklaratu zuen Carmelo Landa eatarrak Madrilgo Auzitegian eta bere kontrako akusazioak ukatu egin zituen. Herri Batasunaren europarlamentaria izan zenean, etaren agindupean jarduten zuen ukatu egin zuen epaiaren aurrean. Are gehiago, esan zuenez, erakunde armatuak inoiz ez dio ezer agindu, eta egin izan balu ez leokela onartuko esan zuen eatarrak. Parlamentura llegatzeko hauteskundetako zerrenda nola egin zuten, behin europarlamentari izan da lana lora antolatu zuten, alegia, Europan egindako lanaren balantzea egin zuen Landak Martitzeneko auzisaioan, eta europarlamentaria izateagatik epaitzea zentzugabea dela esan zuen. 2008 urtean atzilotu zuten Carmelo Landa Batasunaren kontrako polizia operazioan. Eta orduan ere bere aktibitate politikoa guztiz publikoa zela esan zion epaileari. Orduko hartan, Espainiako Auzitegi Nazionaleko epailesen Garzonen kontrako salaketa ipini zuen Landak Nazio Batuen erakundean, eta Landaren atziloketa bidegabea zela ebatzi zuen erakunde hartako giza eskubideen batzordeak. Europako giza eskubideen auzitegiak Inés del Rioren kasuan parot doktrina aplikatzea giza eskubideen kontrakoa dela ebatzi ostean, Josune Onaindia musikarra eta Elias Fernández Bermeotarra ere aske usteko eskatu dute abokatuek. Guztira, 36 eskaera hartu ditu Espainiako Auzitegi Nazionalak. Elias Fernández Bermeotarraren eta Josune Onaindia musikarraren kasuak ere epaileen esku utzi dituzte abokatuek. Fernandezen kasua daraman Kepa Mansisidor abokatuak azaldu duenez, 187/2006 doktrina aplikatuta duten gainentzeko presoekin egin bezala, bi horiek ere aske usteko eskara egin diote Espainiako Auzitegi Nazionalari. Europako giza eskubideen auzitegiak kaleratutako sententzia aztertuta, Fernandezek eta Onaindiak ere Inés del Rioren antzeko kasua bizi dutela uste dute abokatuek. Dena den, euren lizentziamenduak eta askatasuna banan-banan eskatu dituztela azaldu dute. Beraz, eskaera horiek banan-banan aztertuko dituztela uste dute. Terrorismoa goratzea leporatuta Madrilen epaitu dute Jone Amezaga Ergoitiko gaztea. Haren abokatu Jone Goirizelaiak esan duenez, Amezagaren kontrako froga sendorik ez dute aurkeztu epaiketan, eta zantzuetan oinarritu direla kritikatu du. Epaiaren zain geratu da Jone Amezaga Ergoitiarra. Iazko urriko azken astelenean pankarta bat jartzeagatik, terrorismoa goratzearen akusaziopean epaitu dute Madrilgo Auzitegi Nazionalean. Gaztearen abokatua den Jone Goirizelaia baina, Amezagaren kontrako frogarik ez dutela aurkeztu esan du. Eta ezin izan dutela frogatu pankarta hura Amezagak egin edo jarri zuen. Akusazioa zantzuetan oinarri dela azaldu du abokatuak.
Gainera, hizkuntzarekin arazoak izan dituela salatu du. Euskaratik gaztelerara egindako itzulpena oso txarra izan delako eta ulertu ahal izateko euskara baztertu eta gazteleraz komunikatu behar izan direlako. Mendi lasterketen Euskal Kopa eskura du Imanol Goñin atxituarrak. Sailkapen buru da eta bigarren sailkatuarekiko 76 puntuko errenta du. Imanol Goñin atxituarrak Euskal Mendi lasterketen kopa irabazteko aukera izan dezake domekan. Bertokoa, sailkapen buru da orain arte lehiatutako 3 lasterketak irabazita. Hain zuzen, 76 puntuko errenta dauka bigarren sailkatuarekiko. Goierri Garaia mendi lasterketa izango da Euskal Koparako azken proba puntuagarria. Joanes Goitizolok ere Euskal Kopan emaitza ona lortzeko aukera izango du asteburuan. Gernikarra bigarren sailkatua da 23 urte zazpikoen mailan, Joseba Urbano liderrarengandik 24 puntura. Errugbian Bizkaia Gernikak Getxoren kontrako derbia jokatuko du zapatuan etxetik kanpora. Sailkapenaren azken postuetan dira gernikarrak eta taulan gora egiteko puntuak batu beharko dituzte. Saskibaloian barriz Gernikako seniorrek asteburuan hasiko dute liga eta Tenerifeko taldea hartuko dute etxean. Badator berriro urriko azken astelena. Ia 3 postu ipingo dituzte Gernikan zehar eta horietan baserriko produktuak izango dira salgai. Gaztaren enkantea ere egingo dute. Iaz, 5.700 euroan saldu zuten gazta irabazlearen erdia. Egitaragua, bederatziretan, hasten da nekazal produktuen lehiaketie eta nekazal makinariaren erakusketa. 12etan, bertzolariziek egongo die Merkurio Itzurrizien ingeruen, eta izango die Andoni Egaña, Sebastián Lizaso eta Sustrai Kolina. Gero ordu bat erdizietan, sari banaketien Merkurio Itzurrizien bebai, eta horren ostien Mertaien enkantie. Garratzaldeko 5 erdizietan, pelota partidue Jai Alai frontoien. 277 saltoki ipiniko dituzte aurten urriko azken astelenean. 9 zabalduko dute azoka, eta aurten ere gazta ekoizleek ipiniko dute saltoki kopururik altuena. 74 eskainiko baitute produktu hori. Hori ez gain, hortuarien, artisauen, fruten, makinariaren, estien, txakolinen, ogi eta euskal pastelen, kontserben eta sagardoen postuak ere izango dira besteak beste herrian zehar. Ordu bat erdi eta manatuko dituzte sariak, eta ostean egingo dute gaztaren enkantea. Iaz, Muruetako kaminoko jatetzeak erosi zuen gazta irabazlearen erdia, 5.700 euroan hain zuzen ere. Eta astelenaren aurretik astelen txutxu. Prest dira gazteak zapaturako. Euren arteko komunikazioa bultzatu asmoz, paella txapelketa egingo dute aurten ere, eta parte hartzea bultzatzeko bideoa grabatu dute. Guk horrekin agurtuko dugu albistegia eta datorren astean izango gara zuekin. Bien bitartean, azken orduko informazioa izango duzue, busturialdea.itza.info atarian. Besterik barik, ondo izan. So get in the car, you can ride it wherever you want. Get inside it, and you wanna steer, but I'm shifting gears, I'll take it from here. Oh yeah, yeah, and it goes like this.
like this.